Pokermanen harrikada. Lerre eginda nago, Ai, mendia zehar ibiltzeak asko nekatzen du. Eta zego ze ama, bokata jango dut. Etxea ondoko tabernan erosi dut. Arria ondoan eseriko naiz. Eixo, eunon! Nundi dato errao txori? Ama, erraldoia, lagundu! Lasai motel ez izutu, neu izan naugeta. Eta horiek ez dituk erraldoiak, eskulturak oskor batzuk. Bi erraldoi orduan, bat bestea ondoan. Baina, zu Iñaki Perurena zara, harri jaztutzailea. Bai, gizona, eta normala dukemen ikustea, nire baserria duketa. Nik beti ikusten zaitut telebistan, Goenkalen eta Arraldeko kaleak zehar. Bai, eta asko gustatzen zait, Eskerrak etorri zaren, bestela, algortaraino joango nintzen korrika, basoa zehar. Gogoan izan, non zehar esan behar dugula. Mendian zehar, arraldeko kaleetan zehar, gaizki egongo dira horren bestez, mendia zehar eta antzekoak. Era berean, zeren ondoan esango dugu normalean. Etxearen ondoan eta harriaren ondoan, baina ez etxea ondoan. Iñaki, orduan hau da zure museoa. Nahi duana, museoa, parkea, harritokia, harri jasotzailearen ingurua azaltzeko toki bat. Aizu, harri jasotzailea, harakina, aktorea eta artista, munduko artista guztiak baino hobeto zara. Ez tegun beste izango. Aizu, eta horko erraldoi horrek zer esan nahi du? Hor, goiko mendi hortan hiru irudi zeudek, hiru eskultura, eta nolabait indarke metaketa bat harri jasotzailearen sorrera azaltzeko, ez? Gentilaren indarra, personaren barruko indarra eta mitoaren indarra. Oso ondo, polita, baina behar bada hor dagoen eskua hobe dago. Zer esan nahi du horrek? Esku horrek pixko bat horrekin azaldu nahi izan diat eskulana. Eta gero baita ere behar bada euskera eta eskuera edo bien arteko harreman hori. Baina zu zer egiten duzu horrek? Harria jaso, ala harria landu. Harriak altxatzeko niretzako geota astuna bat ituk. Ia, Izak, niregatik esaten dikera harrikada pixkoa badauka dela, baina ik ere pixkoa bai, Nik harrikada? Ez, nik Euskaldun berri onena naiz. Ni Euskaldun berri onena naiz. Ez nahaztu, hobe eta hobeto. Hobeak nolakoa galderari erantzuten dio. Eskultura hau bestea baino hobea da. Hobeto berriz, nola galderaren erantzuna da. Nola zaude gaur? Ondo, atzo baino hobeto. Erakutsiko didazu harria jasotzen? Bai, gizona. Bai, eta harria zer daukazu? Baserriaren ondoan, ala basoan zehar abiatuko gara harria jasotzera? Ez motel hementxe barruan. Lehenengo, zuk jaso nik ikusteko, eta horrela nik gero hobe egingo dut. Egon pixko bat. Lehenengo probatu ingo jagu. A ber, ze maila mate eguan, Venga. Nik uste dut Euskaltegiko liburuak balira hobeto altxatuko nituzke, Ezin dut, Iñaki, ezin dut. Zuni baino hobea zara, Harri jasotzaile, hobea. Aktore, hobea. Eta artista, hobea. Hori bai, Ni Euskaldun berri hobea. Euskaldun berri oso ona, bai. Leitzan zehar zebigela, Iñaki Perurenarekin egin du gaur Pokermanek eta ikusi dugu non zehar esan behar dela eta oro har zeren ondoan esaten dugula. Adibidez, basoan zehar ibili da edo mendian zehar ibili da eta ez mendia zehar. Eta bestalde, Perurenaren baserriaren ondoan eskulturak ikusi dituzte eta eskultura baten ondoan Kermanek ogitartekoa jandu.
Bestalde, hobeto eta hobe ere landu ditu gaur Kermanek. Gogoratu, nolakoa galdetzen dugunean, hobea erantzuten dugula, eta nola galdetzen dugunean, hobeto erantzun behar dela. Adibidez, nola zaude gaur goizean, ongi baino hobeto, baina nolakoa galdetuko bagenu, ona edo hobea erantzun beharko genuke. Eta zuek badakizue, euskaraz ongi baino hobeto hitz egiteko gauzarik onena, hoixe bera, hitz egitea. Beraz badakizue, honekin edo harekin, baina egin.